jata oso erabilgarria izan dela konturatzeko zenbat gauza gertatu leizkeen lasai-lasai kaletik edo errepietik juterakoan. Eta nahiz eta zure errua ez izan, edozein gertatu aljakola gauza oso larri bat. Neri gaurko ekitaldia iruditzen zait oso harrigarria, ze ikusi zuten datuak eta oso inpaktanteak izan dira niretzat. Inpaktua bezala eta informazio asko ematen da eta hausnartzeko ere oso erabilgarria da. Egiten du dinamikoa eta egiten du atentzioa jartzia galderetan eta bideoetan. Ikusi dutenean QR-a eta sartu behar zala mobilean, esan dut, ostia, ke guai. Berri xa, azkenean nik betatzen egongo zela pertsona bat jarrita eta egotea pantailan eta gero mobilean erantzuten zauen gauzekin interaktuatzen oso dinamikoa eta diferentia iruditu zabe. Publikoan parte hartziak ere laguntzen dau ez aspertzeko eta holan. 25 urtetik berako zenbat gazte uste duzu egon zirela inplikatuta trafiko istripu batean. Pentsatzen nuen zirela 8, baina ikusterakoan 2000 eta piko izan direla, harrituta gelditu naiz, ze asko izan dira. Ere bai konturatzeko azkenean ez dela gutxi eta hau aldatu behar dela. Eibarko 4 gazte, Elgoibarretik Eibarra bidintzi guztela, adelantatzen zona baten ezintzana, debekaute zaun zona baten, abiadura desegoki baten zinjun, kotxin kontrola galduzun, jozun bastar bat, gero beste bat, eta gero azkenin aurretik zitorren beste furgoneta baten kontra jozun. Goizeko 4etan abisu bat jaso ginuan errenterin bi ibilgailun arteko talka frontala izan zela, ezta? Kasu bortitza izan zen. Eta gero zoritxarrez 2 hildako egon zian eta beste 5 pertsona ospitalera joan zianak. Gero konturatu ginean, haietako bat gidaria eranda zijoala, ezta? Inpaktantiena nire ustez entzun detenetikan izan dira testigantzak emakumeen esate zabala kanpinean bere neba galdu zabana eta Ibonoregina ere bai zela galdu zabananka eta horrek pixkatunkitu india ere bai ze konturarazten dizu edozein eri aljakola gertau eta zuri edo inguruko bateri ere bai. Pentsatzen eran nintzela biziko eta hemen hau. Moldatu ikesala. Zurik surfeatzen nuena, hanka baten gaina edo belauniko bat. Belaun bat apoiatuta egiten dut. Belaun esku baten apoioarekin eta egia esan disfrutatu dezaket. Etorkizunari begira kontu zibilizia oso garrantzitsua dela eta erabakiak ondo hartu behar diala. Nik ere ikasi dut arretan dizibiltzen kotxeakin, ze azkenean ez den nahi nire bizitza hola aldatzea.